Kaixo ongi etorriak beste tertulia batera, gaurkoan, Anuar Gomez betiko lez, geurekin dago datu asko komentatzeko, Gernika Rugby taldeari buruzko datu asko ditu, beti bezala, eta gaur, gonbidapen espezial bezala, Jokin Eskolar daukagu, kaixo Jokin? Egunon bizori. Egunon, Jokin Eskolar badakigu jokalaria dela, Gernika Rugbyko jokalaria, hainbat urtetan egonda hemen, eta medio mele bezala jokatzen du ezta, kontatu apurtxu bet, ez dakit, zeure prozesua zein izan da Gernika Rugby taldean, noiztik zabizen eta kontatu apurtxu bet. Nik esango naben Gernika Rugby taldean sartu nintzela 12-13 urte bueltan, da, familizea nire osaba lehenguzo bertan dauzelez, nimen itxen probetan, asko guzteazten eta gaur egunen arte. Azkenengo 5 urti ikustu noala lehengo taldein jolasten, igual urtenen bat gehiago harina hau pretemporada, zein beste entrenamentu batzuk eurekaz eitzen, eta oin arte eta espero beste hainbat urte holan jarraitzie. Badakigu Anuarrek ere zetzen dutxola oso ondo Jokin Eskolarreri, berarekin egonda bebai harremanetan Gernika Rugby taldean egon zanean. Kontatu apurtxu bet Jokin nolakoa den, bai barruan eta bai kanpoan, barruan ikusteiako ezta, habilidosoa den edo jokatzen baina, kanpoan bebai. Bai, oso jokalari ona da, talentu handikoa, eta, nik akorretan ez bari, hainban debute edo amistoso baten izen zan, ondinoko zan egon lehenengo taldien, baina Santanderren izen zan Independienten kontra, eta hor partiduen, klaro, akauen ikustezu Jokin, beste Santanderreko fitxajeekaz, hor momentuen Independiente talde oso gogorra zan, 20 eta piku fitxajegaz, ez da? Da, amistoso jolastu gendun hor urtien, pretemporada moduen, da Jokin hor lehenengo taldia ziman pretemporada hori 16 urtegaz. Eta ikusten duen, zeran jokalari bat dela, oso ausarta dela, ez tekola bilurrik, eta akauen hori rugbizen asko baloretan da, ez da? Da bere postuen oso garrantzize da, lider naturala izetie, eta Jokinek hori deko, ez da? Badakizela kapitaina izeten, akauen desendidu gendun urtien Alcobendas zen, hor taldeko kapitainetako bat bera zan, eta horrek, izlatzen deuzelako garrantzizeteko taldien, ez da? Eta gero nire ustez oso politxe dela, komentetia, hor 9-10 postuen beti goten dela ikerregaz, askotan batera jolazte zuen bai iker 10 moduen, da zuk 9 moduen, eta hori nire ustez oso politxe da, ez da, familiko kide bategaz, talde berdinen jolazteko aukeria aukitxe bai, oso politxe eta nura garriz izeten da. Hain zuzen behar, ez dakit, ikerre zeure lehenguzu da, ez da? Komentatu apurtxu bat zeuen artean igual jokatzen zenuten umetan edo, ez dakit, nun hasi zineten lehenengo pausuak ematen edo? Azkenen ikerre ni baino nahiko nagusi zau da, eta beti beragaz eskolara joanaz, nigaz jate manetzien, eta beti nik oso relazio naukingu, eta orduan nik beti entez beste kiro batzuk, futbola, eskubaloie eta holako beste hainbat, baina beti nik ezazte, benga, etorren bizara rugbira, etorren bizara nigaz entrenetan, noiz, eta batean animen itxen, eta akorretan az, nire lehengo urtietan, azteit, supa 14 ginen nien, nire ekidigaz entrenetan, eta bera baten gure taldigaz etorzan entrenetan, eta azken finien beti eukingu horre harreman oso on bat, eta lehengo taldera heldu arte, baina beti egon gara horre harreman ez du on bategaz. Beti lehiatzen egon baren postu berdinen jolasten gula eta bai askotan, baina beti zen da lehiak eta oso osasuntxu bat. Gogoratuko duzu, esan duzu, bajatu egin zinetela, gero igo berriro, komentatu apurtxu behar zeintzuk izan diren prozesu horiek zuretzako, zelako zentzazioak izan dituzun bertan, bai igoeran, bai jaitzieran? Azkenien bajatu ginen urte horretan oso urte gogor bat izan zen, ze urte amairan ekipo oso on bategaz amaitxu genuen, oso partidu ona jolasten, alan dabe funtzionetan hasi ginerako berandu izan zen, eta ez genuen eukin denporarik remontako, eta gainera pertsonalki ikuste hori urtie uste dute niretzako oso urte hon bat izan zela, asko nintzen jolasten, gainera nivel honien uste honik, gero tamalez bajatu ginen, gainera bajatzerako anenek lezino gogor bat deukina ben, zei egon nintzen jolastu barik, gero hori urtie COVID-agaz bai amaitzuen zan, hasi urte oso gogor bat izan zan, alan dabe urrengo urtie, zorionez berriro lehengo mailera buelte gara, eta horrek urteik azken finen dire, jokalari batentzat biziosoan inoiz ez dien aztuten esperentzi bat, urte bat, eta azkenin horregaz geratu izara, ezta, kirolari moduen dekozuz momentu ona, momentu txarrak, baina beti bezaiatu gara momentu horrekaz egoten, eta horretako zenbioen gurtien, berriro zaiatu lehengo maila honetan mantentzen. Horretan dabiz, ez da, Anuar, horretan dabiz, komentatu dugu tertuliaz berdinetan, partiaz berdinak egon direla, bakarrik garaipen bat, beste punturen bat hortik, baina, komentatu dugu apur bat nola doan urte hau, ezta? Bai, bonus defensiboak itxik etaten bagoaz, da labilari puntu horrek rekortetan bebaiz, garrantzitsue da, geuke puntu egeitzen jutie eta labilak ez gehitzie.
Orduan horretan gabiz. Egiz da, penia dela, azkenengo partiduek, bai Braken kontra, Alcobendasen kontra, bai azkenengo hau, Ortizin kontrakoa. Penia dela zetaldiek oso ondo jolasten dugu, eta beti partiduko momenturen baten, urduritasune dela, eta edo, akauen, bier hori ez da puntuen bierra asko dekogu, bierra handize dekogu, eta orduen horrep, igual uste gure kontra itzen duela, eta detaile txiki bategaitxik igual partiduak ez dugu zirabazten. Baina nire ustez bideo nien gauz, eta behintzete, bai Alcobendas, bai Ordizi, bai Braken kontrako partidu horretan markedogune nivela eta markegun bidie, nire ustez hortik jarraitzu bigu, bai Labilan kontra, bai Abilesen kontrako partiduak aurretateko. Bueno, gu komentatu dugu hainbat partida, tertulia ezberdinetan egon gara komentatzen, astero eta zer egiten zuten Gernika Rugby taldekoek, akorretan irabazi genunean dela oso pozik. Eta orain komentatuko dugu Jokinekin, ze Jokin da lehenengo aldia hemen dagoela. Komentatu apur bat partidu guztiak nola ikusi dituzun hasieratik amaierara, ez dakit zein gogoratzen duzun beren, zein jokatu zenuten txarren, ez dakit Peiok kontatzen zigun akats asko egiten zenituela leku batzuetan, ez dakit. Azkenin nik esango naben urte hasieran partiduek, lehenengo lau partiduek edo oso txarrak izen zila batez be, jokalari asko kinguz faltan urte hasieran eta azkenin hori lehenengo mailan asko igertzen da. Ze beste taldiek kanpoko jokalari asko dekoz, da horrek maila asko igoten dugu eta zu azken finien etxeko jokalari asko gazabiz jolasten. Hori oso nada alde batetik, jentik esperientzi zartzen da belako, azkenengo 20 minutuetan hori nivela mantentzie, hori fizikoa mantentzie oso gorra da. Eta horrek kalte asko esku. Azkenien nuarrek esaten moduen urteik aurreainala, beste jokalari batzuk sartun die, eta oinbenetan be, ekipo oso potente dago oso sendoa eta azkenien ondo finkatute gauz. Eta azkenien esan zu moduen anuar, oine oso partidu hona gabiz jolasten. Partiduanak galdu guztunaren hor gabiz eta oso ekipo honan. Osa, ez da azkenengoan kontra, Alcobendasen kontra jolastugu, Braken kontra jolastugu, Ortizin kontra jolastugu, lehenengo hiruren artien dauela eta puntu bategaitxik, bi puntu gaitxik gabiz galtzen. Azkenengo geratu gara talde moduen, asko gabizela gaudetzen azken partidu honetan eta oine deko zen partidu garrantxo horretan hori ezinbesteko esango dela, hori maile mantentzie. Ikusi genuen egon ginen bertan bai, Ordizaren aurkako partida, izan zen, hasieran oso ondo, ez da? Baina gero, geratu zen mutu, ez dakiz zer gertatu zen horre drop hori, ez da? Bai, egize da, partidu galtzen hasi ginela, 0-3, golpe bategaz, zigor golpe bategaz. Baina taldiek ondo hartu gan aurrie, entxeko bat sartu gan eta, aurretik jarri ginen 5-3, horregaz du ginen deskantzure da, nire ustez ondo jolasten, akauen naizta igual galtzen hasi momentu horretan. Claro, gainera ikusitxe Ordizin, Altamiran, zelako porrot gogorra jaso gendun, akordan, berrota mapiko puntu gaitxik eta. Da, akauen ikusten bazun, lehenengo 2-3 minitxotan, azten zarela galtzen, naizta 0-3 izen, psikologikoki altxube kaltean disein, baina nire ustez taldiek borroiei ban, esan bitxu 0-0 azten gara usta be, aztu horrek 3 puntuekaz, eta bere joku etope ban, ez da, Gernika errek bere joku etope bien, egiza da, zelaize be, eurize dalata, partiduen zierbe, eurize bota ban. Bustitxe egoala, eta eskujoko hori purtsuet zai haue eizan, jalan da ben, nire ustez Gernikarrek fase politxek lotu bezen, eta egize da, nire ustez ensaio bakarra lortu gendu lehenengo zatizen, auki gendu zen aukera gehiago beste entxeguren bat lortzeko lehenengo zatizen, eta bigar zatizen behen nire ustez jolien, nagusi zen ginen partiduen zieraran, partidue globalien hartun nire ustez nagusi zen ginen, egize da, hori, azkenengo jokaldi zen, 2 puntu zu gorazoa zela, edozein golpe, edozein akats, naizta oso txikize badan be, altxuk kontra nein, sortetxa erraukin gendun, tamalez, egiz da, bentajan jolastu biela, orduan, dropas hartu ban, dropas baban sartuko, gero zigor golpe bat aukiko bien, eta batek jakin, ez da, dropas hartu ban, kalidad handiko jokalarize Elander Mujikak, eta puntu bategaitxik, 78, 79 garren minitxuen akauen, reakzinorako denporari barik, puntu bategaz itxizkun da, penie da, ez da, ze horrela puntuek oso garrantzitsuk ezingo zien taldientzako. Ikusi izan gogoak zeudela, ez da, irabazteko derbia, karo, derbi giroa, badakigu azkenean derbi bat irabaztea da sekulako, ez da? Gainera egoera honetan egotigaz, derbi bat hartzizu inoizko gogo gehizenakaz, ez da, gainera euskal derbi bat, lehen gehiz egote ziren join Tamalez Hernani da getxo behien dauzelez euskal derbi bakarraiko urtien zier, eta gero anuarrek esan daunari gehitzu nahiko notxon, azkenien falta asko guztu honik jokalari bat paloatara sartzuterakoan danak sartzi, ez da, azkenien parte honetan oso parekatuta dauzenien palotara botazun ostikoanak sartzerakoan horrek bizi asko modetxu. Eta beste partidu batzutan behai berdine pasa asko horrek ostikoak sartzerakoan azkenien 2 punto bera, 3 punto bera eta partiduan mairan
tamalez asko dibertzen da. Bai arlo horretan eta bai lainera botateko bai tutxek metro asko irabazteko pateador bat beti da oso garrantzi handikoa talde baten. Egize da, igez, kristolako gendure zilagaz, beste nivel bat zan. Aurton, frogak itxen ibili gara bai, 10 postu horretan, batez ez da nizibili da, Iker bezazui baten sartu zan, untxe Julian, badabil sartu urten horretan, akabuen galien ikusiko partidu batzutan, pasaden aztien oztabe urdizin kontra, 10 postu hartu ban oztabe Julianek. Egize da, igual, nik falta motatentena Gerniken, hori postue da, ez da 10 postu, apertura postue, nire ustez ez togu tope, bier bada, ondo aptetan bat, edo, nivel egokiz emoten duen bat. Egize da, Stanisek ostiko asko sartzen duzela, eta gero Besermanek be potentzian dizedeko ostikadan, gainera partidu horan amaitxo genuen, ez da, erdikan potik botaban zigor golpe bategaz. Egize da, apurtzu ez entreta gongo basan, aukera gizu gauko basera sartuteko, ekortan az, gradan kontra eskineta egon zala hori tiroa, oso gatsa da. Ze emon mitzazu potentzize eta direkzioa. Akaboen bakarri potentzizetu bebier basun, zentreta badauen, nire ustez errezau izango zala. Baina beste alternatiba izango zen, tutxera jolastu, eta tutxeta mol bat saiatu eitzen, karo, akabuen nire ustez, harri zitxe zara, palotara botaten zu, akabuen puntu bat egaitxik izen zare partidu edo, orduzi puntu bat egaitxik irabazi ban, ordu mitxo palotara sartzen basun, puntu bi gaitxik irabaztezu. Baina egize da jokin edinona ez da, hori figurie edo pateador figuria hori bat aldieri falta jakola. Claro, eta ez da lehenengo aldia gertatzen dena, ez da, Alcobendasen kontra gertatu zen, ez da beste partiduren bat egon basan horrela hor justo, berakin kontra, sortxigatik ez da, baina... Bai, Lezabilesen kontrako partuen irabazten joanen parte osoa, eta azkenengo 5 minutu faltan ensaio bat sartuzkuen, eta 5 minutu, 3 minutu faltan hori remontetie da denpora barik oso gatza da. Horrek presioa sartzen dugu edo ez dakit, beste partiduetan berdin aldara paseu edo ez dakit? Azkenen hori usteot lantzeko aspektua dela, ez da, ze azkenen urte osoan zier, dekosuz partuek irabazi aldienak eta azkenengo momentuen galdu izenak, urrengo partuen egoera horretan egoterakoan, sortzen da zuen emozio horre guztizek kudeatzi eta ondo kontroleti oso garrantzitsua da horreri aurre alizeteko. Eta horretan bagabiz saiatzen dana hobetzen eta lantzen, baina zuk esan duz moduen oso aspektu garrantzitsua da. Guazen komentetan ordiziari buruz aritu gara, ordiziari buruz jarraituko dugu, Jokin ikusi genuen bertan kantzan zelaian egon zela, komentatu apurtxu bete nolako sentsazioak izan zenituen derbi horretan edo, ez daki, jendetxa ugari egon zela, animoak egon zirela, bai ordiziakoak eta bai gernikarrak animoak ematen, ze ordiziakoak bai egon ziren, gogoratzen zera azten, Jente asko ordu zen. Bai, ordiziti beti ator jente asko da, azkenen hori jokalari guztientzat da, segaitzik ikustie inguruan beteta, grada betetak egon ziren, zein gradan aurreko partidanak beteta egon ziren, eta hori jokalari batentzat oso motibagarrezi da, danari guztaku jentie bertan egoti ikusten. Eta azkenien, kanpoko horrek eraginedeko barroen bai, gero Anuarrelen esan da moduen oso ondo jolaztu benun partio zan zier, pena bat izan zen nire ustez, lehenengo zati horretan ez aprobetxetiek egun zen aukera dana, azkenien euren zela izen egoinen eize parte osoa eta ez genuen lortu diferentzi hori atara da eurek azkenien, heldu zienetan eta ez bain zen gehizenetan puntua lortu bizen eta azkenien horrek bakalti ditu. Baina, azkenien parteuko egorie sentsazioak oso onak. Zer natxarrena, resultaue. Azken finien, emaitza ez da bera laguntzen zure sentsazioetara. Eta golpe gogorra da, akaboen, justo azkenengo 10 minutxo, den uste dizala, 70 minutxo aldien, edo izen zala, entxego lortu gendule, 2 puntu gora jarritxe. Akaboen horren hurbil ikustezu, gero hori dropagaz, partidu egaldute, buruentzako oso gogorra da, eta gainera, nire ustez ja norbera da jokalarizek eta kanpotik ikusten egon ginen ope, sentsazio hori dugu guztaba, injustizia entzeko bat izan zela, zer dinosu, ez dala normala akauen babitxu, Alcobendasen kontra be zelan galdu zan, untxe berdizin kontra zelan galdu da, Abellesen kontra bere sasoien bezelan galdu zan. Orduen norberantzako be, barruen dauen jokalarizentzako, kanpotik ikusten dauen afizionauentzako be, gogorra da, ez da ikustie, zenbat lan itzen dauen taldiek, ze ondo jolasten dauen partiduen zier eta justo detaile txiki bat egaitxik partidu galtzen dela. Guztu jaten hartxe bai hori Jokin komente duena, ez da, harinau eta, harinau portxo komente gune, hori palotara askotan faietan gule, akortan azbe Alcobendasen kontra, lehenengo zatizen amaieran, golpe nahiko, erraztxue edo, sartxeko modukoa faiegen dule, eta azkenien partidu galdu genuen 2 puntu gaitxik. Orduan, gero bate jakin zepatzen da, lehenengo zatiko golpe bat izen zan, eta bigarren zati guztiak geratzen zen aurretik, ez da?
baina akaben galtzezunien 2 puntu gaitzik, bakorreta zara horrek gauza txikitzuekaz, ezta? Zeran faiesun golpetxu bet, bueno, nire ustez, sartzeko modukoa zala, eta hori ikusten da, zelan igual, hori figurie zapateador bat taldiek bideuela, eta akaben hankiegaz puntu errubizen oso garrantzitsue die, eta Jokine komenta duna gaitxik bai, ezta? Ordizik, gure zelaire sartu zen bakoitzeko praktikamente puntu lortu bazen. Hori zelan lortzen da bai, entxeguen bitartez ez bazudun lortzen, bentsen zaiatu palotara botaten. Eta beti, eraso luziek bateko zuzen, hori pasaiakun, ez da? Lehenko zati zen, eraso oso luziek hauk ikendu zen, eta askotan ez gendu zen puntuak lortu zegaitxik. Akabuen, askotan, ez badeko zuen pateadoron bat, denbora guztien jolastu bizu eta, jokoan bidez saiatu bizara entxeguen lortzen. En cambio, pateadoron bategaz, alduzu pentsu, 3 puntu segurokotez, eta ozta beziko gara jolazten, eta ozta depresione bitxagu talde kontrabizoari. Egon gara, komentatzen bebai tertulia ezberdinetan, Gernika Rugby taldea doala apurtxu bat evoluzionatzen, ezta? Ez dakit ordiziaren kontra ikusi bazen un revoluzio bat gehiago edo... Joken izan txagulez, kamaratetik kanpo. Nire ustez evoluzio hori ikusten da bai, konpareta, lehenengo bueltako, lehenengo itzuliko partidu hori Altamiraan, zelako porrota jaso genuen, bai sentsazioan aldetik, eta bai markagailuen, hori porrota ikusitxe, eta ontxe, pasadan azteko partidu ikusitxe, ikusten da taldiek zelako evoluzioak ideuen, egiz edabe, zu komentezun ez da Jokin, akauen, hasikeran, ezkendu zen okin berton praktikamente fitxajiek, edo askok lesioneta, eta bebai nire ustez oso garrantzitsua da esatia, askotan komentegune bebai, bigarren mailatik heldu berri ginen, heldu berri batzuk ginen. Eta praktikamente talde guztize pasadan urtekoa da. Da orduen karo, adaptazio prozesu hori luzie da, kristolako diferentzize da, bigarren mailatik lehenengo mailara. Igez ikustezan, ez da, jokalari askok diferentzize marketan biela, eta urton, igual diferentzia hori ez da berroen beste marketan segaitxik. Akauen, eurek ez da beldatu, eurek jokalari berdin die, baina aldo denan maile da. Eta ez da berdine bigarren maila baten jolazti edo lehenengo maila baten jolazti. Nabaritzen da azkenean. Erritmoa, exigentzize, aurrien deko zuntaldie, generalien euko dituz igual, 5-6 aspi gehiago espadizen, profesional. Bai. 5-6 aspi profesional. Da norbera jolazten baduzen batxeko jokalari zekaz. Nire ez hori superpolitxe dela, akaben egize da politxe dela, baina bestaldetik limitazio batzuk aldo zela aukin, ez da? Alde horretik, Jokin ebe komente dauena, batez be igual, bigarren zatiko azkenengo txampa horretan sartzen dizela aldaketak, akaben zukentzen bazun, fitxaje bat sartzen bazun, etxeko bat, ez da desprestigio bihar etxien deko zune, para nada, zinez, etxeko jokalarizek kristolako lan haitzen dabe, eta guretzako oso garrantzitsu die. Baina egize da, beste taldiek kentzen baduen fitxaje bat, beste fitxaje bat sartzeko, maile mantendu itzen dela, eta gure aldetik askotan, gatzaiziten dela, igual maila horreri, eustie, ez da, aldaketakaz. Akaben fondo armarioa esaten dena. Nik esango naben azkenien talde osoak jolastu ala partidon bat, eta horrek eskula partidu zoan zier horre oso hurbil egoten markagailutik, ez da? Azkenien ez da, batek Rubi da talde kirol bat, eta azkenien oso garrantzio dolako partiduetan talde osoa kontrenta egotie, ondo jolaztie, eta kasu honetan ikusteote holan izen zela. Talde osoak ondo jolaztuan, mankillotik urten nienak bebai hori maila hori mantendu genula esango naben, eta azkenien pena bat amaierie, baina azkenien horregaz geratu nien gu partioa maitzerakoan, talde moduen ondo jolastu genula, eta holan jarraitzu dugula. Ikusten dut bebai harremana oso ona dela edo, eta bebai
bi ordu harinago zaudetela bertan, ez da? Hori ikusi nuen. Bai, azkenien bertan etxien jolasten gunien, ez narmozue jateko Arrubiko tabernan eitzen gu, partiu baino 5 ordu harinago geratzen gara gutxi gara, dana batera jatzen gu, gero dana batera goaz Urbietara, eta partiu baino harinago ean gauze momentu bat, ez daite, bakoitza bere erideko kontzentrako ez da batzu musikigaz, beste batzuk taldekidigaz berbaitzen, baina bai, azkenien harreman hori eitzeko zenbida, dana batera gon. Horiek dira planoak, ez da, Ordiziako partidaren planoak, Ordizia da Gernika Rugbi taldearen aurkako planoak, bertan egon zen Jokin Eskolar, gaur ere Jokin Eskolar gurekin egon da, bueno, konta digu esperientzia zein izan den, Ordiziaren aurkako partidari nondik norakoak zeintzuk izan diren, eta bera nola hasi zen rugbian, ez da, bueno, ikusi dozuen bezala, nahiko ondo geratu dela elkarrizketa uste dugu. Hurrengo tertulian egongo gara, bai Anuar Gomezekin, eta bai beste gonbidatu batekin edo, bueno, Anuar edo biok komentatzen Gernika Rugbi taldearen nondik norakoak partidak, eta badakizue hurrengo partidak direla, bai La Vila, kanpoan izango da, martxoaren 6an, eta gero Lesabellesera joan beharko dira Gernika Rugbi taldekoak, basurdeak, Lesabellesen aurka jokatuko dute, eta denboraldia amaitzeko beste bi partida egongo dira, Zientzia Zener 6 alde batetik eta bestetik El Salvador. Hurrengoan gehiago eta eskerrik asko horregotegatik.